Erdi Aroko lehenengo mende horietan dokumentazioa, ez dut esaten ez dela existitzen, baina oso urria dela. Orduan, garai horretan bereziki izan dezakegun informazioa izango da bereziki erreginen informazioa, bale? Egia esan, zerbait existitzen da, eta inzuzen ere, 10. mendeari, 10. eta 12. mendearen hasieran kokatzen den garai hori deitzen zaio askotan, edo konsideratzen da, edo adituek, garaiko adituek deitzen diote garai hori emakumeen mendea, bale? Zergatik, garai horretan agertzen diren erreginak nahiko boteretsuak izan zirelako. Esate baterako, garai horretan agertzen zaigu Leonor Akitaniakoa, ez dakitaren buruz zerbait entzun duzuen, baina, erregina oso boteretsua izan zen, Frantziako erregearekin hasieran eskondu zen, gero Inglaterrako erregearekin eskondu zen, bien arteko harremana garai horretan nahiko gatazkatsua izan zen, eta berak, bertan ibili zen, bere estrategiak martxan jartzen, eta bere erresumen beste botereen errekonozimendua lortu zuen emakumea izan zen, esate baterako Leonor Akitaniakoa. Baina, Iberiar Penintsulan ere baditugu beste emakume garrantzitsu, garai horretan, 11. mendearen amaieran, 12. mendearen hasieran, eta haien artean, Urraka Leongo erregina aipagarria izan daiteke, emakume honek emakume hau izan zen, Alfonso Seigarrenaren alaba, eta Antso hirugarrenaren Nafarroako errege oso garrantzitsuaren biloba. Eta erregina izatea lortu zuen emakumea. Beraz, 10. mende hori garrantzia du emakumearen ikuspegitik, eta beti pentsa behar duzue erreginen askatasuna ez dela beste emakumeen bezain handia, bale? Normalean erreginak beti bere boterea mugatuagoa izango dute, bere askatasuna mugatuagoa izango dute. Beraz, aplikatzen badu edo estrapolatzen badugu erreginen egoera hori, gainerako gizarteari pentsa behar dugu egoera edo garai horretan emakumeak, nahiko askeak izango zirela, bale? Beti, patriarkatuaren barne agertuko diren arren, bale? Hori kontuan izan behar dugu, baina nahiko askeak izango direla, bale? Hori guztia kontuan izan da, gaur nori buruz edo zeinei buruz hitz egin nahi dizuet, bereziki, pixkate loreak aurkeztu du ze garai landuko dudan, azkenean nik hobeto ezagutzen dudan garaia, eta dokumentazioa jende guztiari edatzen zen den momentuan 14, 15, 16. mendearen hasiera izango da, bale? Eta garai horretan kokatuko gara eta jarriko dizkizuedan adibideak izango dira garai horietakoak, bale? Hori batetik. Baina bestetik ere, gustatuko litzaidake pixkatxo bat, guk edo printzipioz edo tradizioz emakume edo Erdi Aroko emakumeari buruz izan ditugun ideiak pixkat, baztertzea, estereotipo horiek pixkat aldentzea eta ideia berri batzuk haren buruz ekartzea. Orduan horretarako, ikusko dugu printzipioz zein dira tradizioz emakumei buruz izan ditugun estereotipo horiek, bai? Eta zein izango litzateke lehenengoa? Amatasuna. Amatasuna, emakumea etxeko eremuari oso lotuta, emakumea emazte bezala, egia esan, hori bai dela, edo hori bai zela Erdi Aroan, emakumearen egoerarik desiragarriena, hori ez da gezurra, hori onartu behar dugu, baina kontua da, eta egia da ere bai, eskontza eremu horretan amatasuna zela ere, funtziorik garrantzitsuena, azkenean, jendea eskontzen zen, seme alabak mundura ekartzeko, bale? Orduan, zentzu horretan, existitzen da, estereotipo hori, badu bere oinarria, baina oso mugatuta ikusten dugu. Askotan ikusten dugu emakumeak, edo pentsatzen dugu emakumeak bakarrik semeak izaten, seme alabak izaten, semeak zaitzen aritzen zirela. Eta, naiz eta etxeko eremu horretan zaintzak ziren, edo bazuten bere garrantzia emakumeek betetzen zituzten beste rol ugari. Eta hau, hain zuzen ere da, baztertu nahi nukeen
estereotipoa gaurko saioan, bale? Hori da, edo horretan ibiliko gara gaur. Baina badira beste estereotipoa, bale? Mojena, ez dakit nola ikusten dituzuen mojak, ziurenik oso, bueno, edo klausura zorrotz baten menpe ikusiko duzue, edo ulertuko dituzue, bueno, gaur egun horrela bizitzen dira batzuk, eta egia da, erdiaroan, bueno, klausura existitzen zela, baino ez dela edo ez zela pentsa dezakegun bezain zorrotza. Pentsa behar duzue, garaian, mojak sartzen ziren emakumean, askotan, lehen nobleen emakumeak zirela, edo patriziatuaren, oligarkiaren emakumeak zirela, nola baiteko ahalmen ekonomikoa zuten emakumeak, monasterio batean edo komentu batean sartzeko mojasaria ordaindu behar zen, beraz, emakume guztiek ez zuten aukera monasterio batean sartzeko, bale? Orduan, emakume horiek bazuten bere harremanak, mantentzen zituzten bere leinuarekin zituzten harremanak, eta nola baiteko eragin politiko, ekonomiko eta soziala ere bazuten. Gainera formazioa jasotzen zuten, eta askotan emakume hauek idazleak bihurtzen ziren, haien artean aipagarriena izan daiteke 12. mendean agertzen zaigun Hildegarda Bingenkoa, emakume oso garrantzitsua, idazlea izan zena, historian gelditu zaigun emakume bat. Honen inguruan izugarri hitz egin daiteke, baina ez da gaurko nire helburua gutxienez, Eta gero, sorginak. Sorginkeria da beti erdiaroarekin lotzen den ideia bat. Egia esan, sorginkeria luzez existitu dela, mundua existitzen denetik, esan dezakegu, edo zibilizazioaren hasieratik existitzen da sorginkeria, baina egia esan erdi aroan edo gero jazarpena izango duten sorgin horiek, sorgin itxusi, gaiztoaren ideia hori buruan duguna, pentsa ezagun, ez dakit, Edurne Zuriren aman, nola, zaragarra ematen dion sorgin hori, ez da? Pentsatzen badugu estereotipo horretan, askotan erdi aroarekin lotzen den estereotipo horretan, egia esan ez da erdi aroko estereotipoa, baizik eta gerokoagoa da. Aro modernokoa, estereotipo hori sortuko da pixkat 15. mendearen amaieran, eta emakumei buruz, sorginen aurkako jazarpen hori bereziki garatuko da 16. mendetik aurrera, 16. mendearen erditik aurrera, eta oso sakona izango da 17. mendearen hasieran, esate baterako, garai horretan izango da, esate baterako Zugarramurdiko prozesua, guztientzat ziurenik ezaguna, eta bere eragina ere izan zuena Euskal Herriko beste lekuetan 1609, 1614 eta 14 urteen artean. Orduan, sorginaren ideia hori, erdiaroarekin tradizioz lotu izan dena, ez da erdiaroko estereotipoa edo ez da erdiaroko errealitatea hobeto esan da. Orduan, hori kontuan izan da, zein da edo saiatuko gara hurbiltzen pixkatxo bat, erdiaroko emakumeen benetazko errealitateari. Ez bakarrik lan munduari, zelan mundua askotan mugatuko zaigu emakume arrunten egoerari, eta pixkat aztertzen ditu beste emakume batzuk, emakume nobleak edo hiriko emakume oligarkak, horiek, esan dezakegu, lana ez zutela egiten, noski, beste mailan zeuden. Orduan, emakumei osotasunez begirada bat emateko, emakumeen lan munduari buruz hitz egin arren, emakumeen ekintzak, jarduerak komentatuko ditugu, Orduan, gustatuko litzaidake gaur ondasunen jabetza eta eskualdatzeari buruz eta justizian aritzeari buruz pixkatxo bat hitz egitea,
eta bereziki, lan munduari buruz, bale? Beste emakumeek ere bere eragina izan zuten jakintza eta artearen eremuetan, bale? Pentsa behar duzue esate baterako eta hau, Aragoiko unibertsitatean, Zaragozako unibertsitatean ikertu izan da, arteetan izandako garrantzia eta ezagutzen dira emakume margolariak izan zirenak, 15. mendean agertzen direna, eta badira ere jakintzak edo irakasleak izan zirenak, eta esate baterako Isabel Katolikoaren gortean, Isabel Katolikoa nahiko bultzatu zuen emakumeen presentzia bere gortean eta emakumeen garrantzia handia eman zien. Eta bere alabak esitzeko, bere alabei latina irakasteko emakume bat, bere gorteko emakume bat zuen, irakasle bezala jardun zuena. Orduan, hori kontuan izan da, hasiko gara pixkatxo bat emakume arruntekin, ikusiko dugu bere partaidetza lan munduan, ikusiko dugu edo komentatu nahi dizuet partaidetza lan munduan, ikuspegi zabal batetik, bale? Batetik, etxeko eremura lotuta egongo diren jarduerak, eta bestetik, etxeko eremutik kanpo egingo dituzten jarduerak. Bale. Eta horretarako, gustatuko litzaidake batetik bereiztea landa eremua eta bestetik hiri mundua, bale? Pixkat, bertan egiten diren jarduerak ikusteko. Landa eremuan ikusiko ditugu emakumeak, printzipioz edo tradizioz, agian ez zaigu arraroa irudituko emakumeak jarduera batzuk egiten ikustea, ez da? Esate baterako, zaintza edo bilketarekin lotuta dauden jarduerak, askotan, zaintzak beti emakumeekin lotuta agertu zaizkigulako. Esate baterako, hemen, agian ez da oso nahi ikusten argiagatik, baina hemen agertzen zaizkigu emakumeak animaliak zaintzen, hauek dira ardiak, bale? Eta hemen, usta biltzen agertzen zaizkigu. Horiek ziren emakumeak egiten zituzten jarduerak, normalean egiten zituzten jarduerak. Baina egiten zituzten beste jarduera asko, bale? Esate baterako, eta tradizioz ere, beti esan da emakumeek ez zutela fizikoki gogorrak ziren lanak egiten, bale? Hori izan da beti aipatu izan den zerbait. Eta esate baterako hemen bi irudi, bi ilustrazio hauetan ikus dezakegu hau, printzipioz fizikoki oso gogorra kontsideratzen den lana emakumeek ere egiten zutela. Hau da, belarondoa, biltzea, mostea. Ezta? Belarondoa mosten ari dira hemen gizonak, hemen emakumeak belarondo hori biltzen ari dira, baina hemengo irudi horretan ikusten dugu alderantzizkoa. Hemen, ari dira peitu, ze postura deserosoan dauden emakumeak zelako fizikoki gogorra izan daitekeen postura horretan lan egitea, nola ari diren belarondoa mosten, eta nola ari dira hemen gizonek belarondo hori biltzen. Baina behitu zelako tresna daukan gizonak hemen, eta horrek irudikatzen duena, printzipioz, aztertu dutenek, uste dute, txandaka egiten zen lana izan zitekeela, oso gogorra zenez, kuadrillak antolatzen ziren, batetik emakumeak mozten, bestetik gizonak, pixkat txandakatuka, baina beste lan ugari egiten zituzte, gizonekin, senarrekin, sinatzen zituzten errentamendu kontratuak. Ere existitzen dira leku batzuetan, edo dokumentatu dira leku batzuetan, emakumezkoen kuadrillak existitzen zirela, gizonik gabeko kuadrillak, oliboa edo mahatsa biltzeko, esate baterako. Pentsa esazue emakumeek, prozesu landa ere moren prozesu guztietan parte hartzen zutela. Zer ikus dezakegu, edo zer esan dezakegu emakumei buruz hiri munduan, hiri munduan ere, emakumeek egiten zituzten lan ugari, batetik,
artizau familietan, artizau taileretan, artizau negozioetan, ditugu emakumeak, bere familiaren barne, eta bere, esan daiteke bere etxeko eremuaren eginkizunak betetzen. Baina pentsa behar duzue, erdi aroan, pribatua eta publikoa bien arteko harremana oso estua zela, oso irekia. Ez zela oso ondo bereizten zer zen pribatua eta zer zen publikoa. Publikoa, leku publikoa, ez politikoa esan nahi dut, hau da, kanpoa, merkatua, hiriko espazio publikoa, irekia esan nahi dut, bale? Ez ziren oso ondo bereizten, ze askotan negozioak, mundu ekonomikoa, mundu politikoa oso lotuta zegoen familiarekin, leinuarekin, barnekoarekin, orduan, horrek errazten du emakumeek nolabait, naiz eta bere familiari zekozkien lanak edo bete beharrak asetzeko lanak egin, askotan lan horiek suposatzen zutela etxetik kanpo ateratzea, ez dakit ulertzen didazuen, ondo, orduan, lan horien artean, artizautze taileretan egindako lanak aurkitzen dira. Eta tailer horietan, familiaren barne, emazte edo alaba bati zegozkien lanak, guztiak ziren esan daiteke, batetik bezeroekin soziabilizatzea, baina kualifikazio lanak ere egitea. Eta oso interesgarria da, zentzu horretan, familia hauetako emakumeak, alabak, eskontzen zirenean, normalean, eskontzari bezala, bere lana egiteko tresnak eramaten zituztela, eta normalean eskontzen ziren, sektore horretan lan egiten zuen gizon batekin, orduan, ezagutzak mantentzen ziren, zirkulu bat izango balitz bezala, ezagutzak emakumea jaso eta bere familia berriari eraman, eta horrela, ezagutzak mantentzen ziren, eta emakumea lan aktibo garrantzitsua bihurtzen zen, eta gainera doain, emakumeek ez zuten soldata bat jasotzen bere familian lan egiteagatik, bere zenarraren tailerrean edo negozioan lan egiteagatik, Orduan hori izango litzateke egoera bat. Zentzu horretan ere, pentsa behar duzue, ezagutza horiek izan behar zituztela, ze emakume horiek alarguntzen zirenean, zuzendu behar zituztela negozio horiek, bereziki seme alabak, gazteak zirenean, seme nagusia, lehen semea, adin gabetasun egoera zegoenean, askotan emakumeak bihurtzen ziren tutore, eta negozio horiek zuzentzen zituzten, lehen seme hori adin nagusitasuna lortzen zuen arte, Baina ikusten ditugu eta kontserbatu dira dokumentazioan esate baterako, lan kontratuak non emakumea eta senarra batera agertzen ziren, eta eta tipo batek, pertsona batek, kontratatzen zituen biei, lan bat egiteko. Baina, etxeko eremu horretatik ere aurkitzen ditugu emakumeak, eta hitz egin dezakegu emakumeei ogibideei buruz. Dira emakumeek betetzen zituzten ogibideak, eta haien artean agian ezagunena zein izan daiteke, neskameak, neskameak, altzuen etxeetan lan egiten zituzten emakumeak, pentsa ezazue oso txikitatik sartzen zirela etxe horietan, agian 5 urtekin, hasten ziren zerbitzuan, zerbitzu hori zer suposatzen zuen, etxe horretan bizi, eta gero eskontzeko adina lortzen zutenean, etxea utzi, soldata osoa jaso, eta soldata hori erabili, eskontzari bezala, pentsa behar duzue, garai horretan jendea ezin zela eskondu, eskontzaria eman gabe. Hau da, ez da existitzen eskontza, emakumeak ez badu eskontzaria ordaintzen. Existitzen ziren beste harremanak. Eskontza antzekoak, baino elizak errekonozitzen ez zituena. Orduan,
funtsezkoa zen haientzat diru hori lortzea eskontza bat lortzeko, bale? Hori da oso garrantzitsua. Orduan, neskame bezala lan egiten zuten. Baina ehungintza sektorean ere lan egiten zuten emakumeak, eta hori izango da, sektore funtsezkoa. Normalean, ehuna oso lotuta egon da emakumearekin, oroan, bale? Eta garai honetan ere existitzen dira, 14-15 mendeetan, Paris edo Rouen bezalako hirietan, esate baterako, gremio antzeko korporazio batzuk non bakarrik existitzen ziren edo non bakarrik lan egiten zuten emakumeek. Eta emakumeek, kopatzen zituzten, gremio edo korporazio horien postu guztiak, mail guztiak zuzentzen zituzten korporazio horiek, eta mail basuetan ere agertzen zaizkigu. Emaginak, sendalariak ere bai, funtsezkoa emakumeen lana izango dena, pentsa behar duzue, hauek pixkanaka erdi aroa aurrera egiten duen enean, 15. mendetik, 16. mendetik aurrera, kontsiderazio oso txarra izango dutela, eta askotan, sorginkeriarekin lotuko diren emakumeak izango dira, ze sorginak izango dira, edo sorginei leporatuko zaie sorgina izatea, bere roletik ateratzen direnean, bale? Orduan, emakume horiek ere agertzen zaizkigu. Eta azkenik hemen agertzen direnak, izango direla ogidunak, ogia egiten zituzten emakumeak. Askotan emakumeen ogibideen artean aurkitzen ditugu, elikagaien prestakuntzarekin lotuta dauden ogibide batzuk, eta haien artean ziurrenik esanguratzuena, ogidunena da, hiri askotan, ogibide hori beti femeninoan agertzen zaigu. Beti emakumeek egiten zuten, esklusiboa. Emakumeen esklusiboa zela esan daiteke. Eta ekarri dizkizuet adibide batzuk. Hemen, Euskal Herriko emakume batzuen adibideak ekarri dizkizuet. Hemen, fikatzen bazarete datetan, 15. mendea, 16. mendearen hasiera, Gasteiz, Portugalete, eta Gasteiz berriz ere, Orduan hemen baditugu, hau izango litzateke Gasteizko akta municipalak, udalaren aktak, eta hemen, agertzen zaizkigu panaderas, ogidunak, Gasteizko akta horietan, edo Gasteizko hirian, garai honetan, ogidunak bakarrik emakumeak ziren. Inoiz ez da agertze maskulinoa ogibide hori, Baina badira beste eginkizun batzuk, esate baterako errekardariak, esate baterako hemen badugu kontratu bat, Portugaleten 1513 urtean egindan, non emakume batzuk ikus dezakezuenez eskonduak daude, hau da, emakume eskonduak ere lan egiten zuten etxetik kanpo, Inés de la Sierra, Mujer Legítima, Elvira Mujer de Bartolomé, beraz, emakume eskonduak errekardari bihurtzen direla, edo errekardari kontratu bat sinatzen dutena Portugaleteko udalarekin, hiribilduko dendak, hiribilduko postu salmentak hornitzeko, Eta hemen badugu, azkena, hau pixkat arraroa da, baina pixkat erabili nahi dut irudikatzeko nola emakumeek, behin alargun ondoren, arduratuko diren gizonen senarren ofizioz, senarren ogibidez, senarren eginkizunez, Eta azkenik, lan munduarekin, emakumeen lan munduarekin amaitzeko gustatuko litzaidake hitz egitea soldatapeko emakumeei buruz. Eta zehazki gaur egun emakumeak agertzen ez diren sektore bati buruz. Eraikuntza sektorea. Gaur egun, egia esan, zuek agian bai, baina nik ez dut inoiz emakume bat ikusi, peoi bezala obra batean. Oso arraroa da, nik ez ditut ikusten. Baina erdi aroan nahiko arrunta zen. Agian, arraro iruditzen zaizu, edo zaigu, baina nahiko arrunta zen erdi aroan emakumeek lan egitea peoi bezala, soldatapeko
egoera horretan, eraikuntza sektorean. Eta hemen ekarri dizkizuet bi adibide. Amaiurreko 1522 urtean, Amaiurreko gotorlekuan egindako obra batzuk, erreparo batzuk, konponketa batzuk, irudikatzen dute nola mozos eta mozas agertzen diren, fijatzen bazarete biek soldata berbera jasotzen dute lan berdina egiteagatik. Orduan, egia da, printzipioz edo media bat egiten badugu emakumeen soldata sektore hauetan gutxiagoa, basuagoa izango da, pixkat gaur egun, gertatzen zaigun bezala, ez da, baina ez da inbeste soldata, eginkizun berdina egiteagatik gutxiago soldata txikiagoa jasoko dutelako, baizik eta normalean emakumeek, kualifikazio gabeko lan guztiak egiten zituztelako eta aukerarik ez zutelako hortikan ateratzeko, eta gizonen artean ikusten ditugula beste postuak, mai ezberdinak eta aurkitzen ditugu arginak, gehien kobratzen zutenak, noski, hori izango litzateke posturik garrantzitsuena, baina badira ere peoiak, 32 eta 24 marabedien arteko soldata jasotzen, eguneko soldata jasotzen zutenak, eta emakumeak bakarrik 16 marabedi jaso zitezken, haiek egiten zituzten edo betetzen zituzten eginkizunak ez espezializatuak ziren. Orduan, ez zuten aukerarik igotzeko esan daiteke, orduan horregatik, bere media beti txikiagoa izango da. Hemen baduzue ere, Lekeitoren adibidean, 16 marabediko soldata eguneko, hortikan uste dut jartzen duela. Ez du pixkat, ondo nago, ez dut behar printzipioz, eskerrik asko, barkatu, pixkat. Orduan hori, soldatapeko egoera horretan. Zer gertatzen da emakume hauekin? Bere konsiderazio soziala, pentsa behar dugu ez dela oso ona, pentsa behar duzue haiei buruz, edo lanpostu hauek bestetzen zituzten emakumean beti dira egoera oso larrian, ekonomikoki egoera oso larrian egongo direnak. Behar handia dituzten emakumeak, ekonomikoki alargunak, baino mail basukoak, negozioak ez dituzten emakumeak, beti, pobreak izango direnak. Orduan, hori gehitzen badiozu, lanpostu espezializatuak egiten dituztela, azken finean aurkitzen duguna da emakume, konsiderazio oso txikiarekin zentzu horretan, bainoz bakarrik soldatapekoak, artisauak, ogibideak, baizik eta ere aurkitzen ditugu merkataritza sektorean, merkataritza sektorean ere aurkituko ditugu emakumeak, eta zentzu horretan ere, mai askotarikoak, mai anitzetan, azkenean aurkituko ditugu mai basuetan, eta baita nazioarteko merkataritzan bere ekintzak edo jarduerak egiten. Eta haien artean, zeintzuk komentatu ditzakegu, salmenta postuak merkatuetan jartzen zituzten emakumeak, argizaria saltzeko edo elikagai produktuak saltzeko, badira bere dendak, garaian botikak deiturikoak erregendatzen zituzten emakumeak, zuzentzen zituzten emakumeak, hauek askotan luxuzko produktuak salduko dituzte, esate baterako, nazioarteko merkataritzatik etortzen ziren espeziak, badakizue espeziak garaian oso apreziatuak zirela, badira ere produktu manufakturatuak saltzen zituzten emakumeak, oialak, jantziak, eta eta badira ere emakume inversionistak, merkataritza, nazioarteko merkataritzan, inbertitzen zuten, dirua inbertitzen zuten emakumeak, arraroagoa da, horrik ez du ezain, nahi, ez zirenik existitzen, baina arraroagoa izango da emakumeak, bidaiatzen agertzea. Pentsa behar duzue, nahiko arriskutsua zela, bidaiatzeko, edo
prozesu hori eta, askotan nahiago zutela, beste eginkizunak betetzea. Eta azkenik ere, familiaren barne, bale? Merkatari batekin eskontzen ziren emakumeak, eta emakume horiek garrantzi handia hartzen zuten, bereziki, pentsatzen baduzue, bere senarre askotan bidaiatzen ari direla. Orduan, nork zuzenduko du, nork egingo ditu negozioak, nork sinatuko ditu akordioak, askotan emakumeak. Nola? Legezko ordezkari bihurtzen. Askotan, senarrak joan aurretik, bidaiatu aurretik, emakumeari botere bat emango diote, legezko botere bat emango diote, eta emakumeek autoritatea, gaitasuna, ahalmena izango dute beste merkatariekin negoziatzeko eta akordioak adosteko. Hori izango da, edo horrek suposatzen du emakume horiek autoritate handia zutela, eta besteen konfiantza ere bai, ez bakarrik senarrarena, negozioa emakume horiekin egiten zituzten pertsona horiek, onartu behar zuten emakume horren autoritatea, onartu behar zuten bere gaitasuna, bere adimena ere bai, orduan, konfiantza izan behar zuten emakume horiek egiten zituzten akordioak, serioak zirela, ezta? Eta hori irudikatzeko botere edo ordezkapen legal bihurtzen zirela, irudikatzeko ekarri dizuet emakume, noble baten adibidea, beti kontserbatu zaizkigu hobeto gure lurraldean, emakume nobleen jarduera, Orduan hemen duzue Juana Manrique, Oñatiko Inigo de Guevarako kondearen, dukearen, kondearen, emaztea. Inigo de Guevara izan zen Oñatiko lehen kondea, konde titulua lortu zuen lehena, eta hau izango litzateke bere azken emaztea, Ja, 1400 eta 88. urtean, Inigo de Guevara nahiko heldua zen, uste dut hil zela 1500 urtean eta nahiko heldua hil zela, eta garai honetan, bere osasuna ez zen hoberena, eta momentu honetan bera zegoen, pleito batean murgildurik, eta, eman zion bere emazteari, otorko conozco por esta carta que doy todo mi poder cumplido, a vos, doña Juana Manrique, mi mujer, según yo lo detengo, eman zion akordio bat lortzeko momentu horretan berarekin pleitoan zeuden, kasu honetan zen, Jeronimoen ordena monastikoarekin, Orduan, oso ondo ikusten da, emakumei emandako boterea, emakumeek zuten autoritatea, agentzia hori, pizkat, Loreak komentatu duen agentzia hori, eta emakumeengan zuten, konfiantza, ez da, azkenean, finean, konfiatzen zuten beren gaitasunetan, Baina zer da bereziki emakume nobleek egiten zutena? Jabetzak kudeatu, hori izango da emakume, gizon nobleek egiten zuten bezala, ere bai, azken finean, bere boterea, bere botere ekonomiko, politiko, soziala eta bat, bere ondasunetan oinarritzen zen. Eta orduan, emakume nobleek normalean egiten zutena, bere eginkizun nagusia, esan dezakegu, ondasunak kudeatzea izango litzatekela. Orduan ekarri dizkizuet adibide batzuk ikusteko zenbat modutan kudeatu zitzaketen ondasun horiek emakumeek, Orduan, batetik bazituzten bere ondasun propioak, askotan eskonsaria bezala jasotzen zutenak eskontzeko momentuan, bere familiak ematen ziotenak, eta hauek emakumeak, eskontzen zirenean, jabetza horiek mantentzen zituzten, ez beti baino askotan, emakume horiek kudeatzen zituzten, hau beti, gizona edo senarra eta emaztearen harremanaren arabera, etxe bakoitzean gaur egun pixkat erdatzen zaigun bezala,
egoera anitza izan zitekeen kasu batzuetan, senarrak oso autoritarioak ziren eta ez zieten emakumeei uzten bere jabetza kudeatzea, baina beste askotan, azkenean, aniztasuna zentzu horretan, bale? Baina hemen kasu honetan, 14. mendearen amaieran ikusten dugu nola Mentziaiarakoa Eskalanteko Andrea, Eskalante badago Kantabrian, mujer non Beltrán de Guevara, bale? Orduan oraindik eskonduta zegoena, hemen agertzen zaigu, Eskalanteko legedia egiten, bale? Legeak ematen, barne antolamendu bat, ordenantza batzuk ematen. Orduan ikustezakegu hemen nola emakume honek zuen boterea, autoritatea, bere jabetzak kudeatzeko, bale? Hori izango litzateke modu bat. Bigarren modua, usufruktua, zer esan nahi du hori? Oso arrunta zen garaian, leinu batean emakumea senarraren leinuko jabetza batzuk jasotzea usufruktuan, normalean gizonek bere emazteen bizimodu egokia, bere posizioaren arabera esan behar zuen bizimodua aurrera eramateko, jabetza batzuk jasotzen zituen, jabetza horiek emakumeak kudeatzen zituen, zentzu zabalean, justizia eman, renta jaso, basailuak gobernatu eta bar, eta jabetza horiek normalean senarraren ondasunak ziren, baina sesio bat ematen ziren emakume hauek bizitzen ziren bitartean ondasun horien onurak jasotzeko, usufruktua jasotzeko, eta gero emakumea hiltzen zenean, ondasun horiek itzultzen ziren senarraren leinuaren ondasunara, ulertzen didazue? Orduan hori izango litzateke bigarren modua, eta hemen duzuen Maria Sarmiento, Kuartangoko Andrea, izango litzateke adibide bat, hirugarren sistema, modua edo aukera, senarraren ondasuna, senarraren leinuaren ondasuna kudeatzea. Hau nahiko arrunta da, bereziki kontuan izan da, garaian, senarrak askotan ez zeudela bere ondasuna kudeatzen, bere jabetzak kudeatzen, pentsa behar duzue, askotan gerretan murgilduta agertuko direla, edo erregearen gortea garaian ibiltaria zen, leku batetik bestera mugitzen zen, eta askotan, bidai diplomatikoetan, edo, bere karguari, bere posizioari zegokien hainbat eginkizun betetzen agertuko zaizkigu gizonak, eta askotan emakumeak, gelditu beharko dira solairuan, leinuaren solairuan jabetzak kudeatzen. Eta hori izango litzateke, eta ez bakarrik gizonak senarrak ez daudenean, baizik eta senarrak hiltzen direnean, nahiko arrunta zena, garaian ere bai, egoera politiko gatazkatsua zela eta. Eta hori izan zen, esate baterako, Konstantzaiarakoa Oñatiko Andrea izan zena, 15. mendearen hasieran bere senarraren heriotza goiztiarraren ondoren bere seme-alaben tutore bihurtzen denean. Tutore bihurtzen da eta gainera senarraren ondasunaren administratzailea ere bihurtuko da. Regidora de mis fijos, fijas, que todos sus bienes muebles y raíces o bien de cualquier manera, que los dichos mis fijos, cada uno de ellos, en edad hasta que sean hauda. Seme nagusia, adin nagusitasuna lortu arte, emakumeak kudeatuko ditu ondasun horien. Gero bai, pasatuko dira semeari, seme nagusiari, baino momentu horretara arte, berak kudeatuko ditu eta garai honetan bere semeak ez zituzten ez da 10 urte. Orduan, berak kudeatu zituen 14 urte gutxienez. Eta azkenik, eta hau, hemen ikusten duguna ez da egoera hain boteretsua esan daiteke, baina garrantzitsua ere bai. Badago beste azken aukera izango dena, leinuaren ondasuna, emakumearen
aitaren ondasuna, agian hobeto uler dezakegu horrela, ondasun horiek eskualdatzea bereziki, bale? Ze esan dizudanez, gizonen bizirautea edo, ez zen oso ona, bale? Garaian, batetik, askotan txikian zirenean hiltzen zirelako, beste askotan gazteak zirenean gizonak hiltzen zirelako, eta askotan, ondasun horiek heredatzeko ez da inor agertzen, ez da gizonik agertzen hobeto esan da. Eta askotan, eskualdatzea, emakumeen eskutik egingo da. Zergatik ezagorako gizonik, bale? Kasu horietan, normalena ze izango da, emakumeen papera edo emakumeen rola izatea bakarrik eskualdatzea. Hau da, berari esker emakumearen lehen semeari jabetza horiek eskualdatzea. Eta orduan emakumea normalean betetzen duen rola kasu horretan izaten da transmisorea. Ez du botererik izango, ezin ditu kudeatu, baina funtsezkoa izango da bera existitzea, ondasun horiek bere lehen semeari transmititzeko, eta ez bakarrik ondasuna transmititzeko, baizik eta abizena ere bizirauteko. Se pentsa behar duzue, garaian ondasunak eta leinua, ondasunak eta abizena batera joaten direla. Bata bestearik gabe ezin dira existitu. Eta orduan askotan, exigitzen zen, heredatu behar zuena oinordekoa, ondasun horiek jasotzeko bere aitonaren abizena jaso behar zuela, hartu behar zuela, bale? Beste batzutan, kasu honetan ikusten den bezala, bai ikusten dugu, emakumea agertuko zaigula, garaia da, bukatzen ari nahi barkatu. Eta ondasun defentsa ere bai, barkatu. Ondasun defentsa militarra, ere, gai izan ziren egiteko, baina bereziki judiziala. Eta azkenik gustatuko litzaidake 2 minutu erabiltzea bakarrik justiziaren kontua komentatzeko. Bereziki justizia pribatua, ze oso arrunta, gian esan beste, baina nahiko arrunta izan zen emakumeek parte hartzea justizia pribatuan, arbitrajea deritzogunean. Eta hori izango da emakume hauek gaitasun edo ahalmen handia zutelako, eragin sozial handia zutelako, eta gainera bere aditasun politikoa kontua izaten zutelako bere ingurukoek, eta askotan izendatzen zituzten denetako gauzetan parte hartzeko eta bere epaiketa egiteko. Eta honekin ja amaitzen dut, sentitzen dut, pasatu naizela pixka. Baina, eske gu badago gehiagitz egiteko, orduan, baina, interesgarria da, ez bakarrik arbitrajean, ere bai, ohizko justizia parte hartu zuten, bere ondasunetan, gaitasuna zuten batetik justiziako ofizialak izendatzeko, baina askotan, arazoa zuten pertsonek, zuzenean joaten ziren Andrearen gana eta eskatzen zioten berak parte hartzea, berak epaitzea haien arazoa. Beraz, emakumeen garrantzia azpimarratzeko eta pixkat etxeko eremu hori seme-alaben zaintza ideia horri aurre egiteko nik uste dut jarri dizuelan adibideak, nahiko adierazgarriak izan daitezkeela, eta honekin ja amaitzen dut, eskerrik asko entzuteagatik eta etortzeagatik.